Espresso zerbitzuak kalitate eta zerbitzu onena eskaintzen dizu zure etxe edo da enpresarako. Proba gaitzazu. Espresso zerbitzuak, Ili kafearen banatzaile ofizialak saio hau babesten du. Entzuten aldezue. Hau da Johann Straussen Esper Polka. Inauteritan hainbestetan entzuten eta jotzen deun komedianten polkan abestiaren jatorria da. Norbaite kopiatu eta dirudienez gaizki gainera. Diana, Rufo Montillak konposatutako pieza bat da. Rufo, Jaenetik Tolosara etorri zan 19. mendean. 1882 eta 86 urteen artean inauterietako libreta egin zuen. Errepertorio guztia bildu eta banaz-bana idatzi zituelarik. Helburua, pieza guztien arteko batasuna eta nolabaiteko jerarkia lortzeko. 26 pieza idatzi zituen, 23 numeratuak daudelarik. Pieza bakoitzak bere zenbakia izango luke. Galtzaundi, La Perdiz izeneko zarzuela batetik kopiatuta dago. 1878an, Valentziako zarzuela talde batek Tolosan plazaratu zuen, norbaitek kopiatu zuen, eta gerora, Ramos Azkarate tolosarrak letra jarri zion. Isabelita, Gorriti eta Astrain, Iruñako Riaurriauren egileak konposatutakoa. Baratzako pikuak, Gaztelako jatorria duen arin-arina. Eta bukatzeko San Juan Zortzikoa. Asteartitan, azken zezenarekin jotzen dena. Badakizue Tolosan, inauteria bukatu eta danak San Juan festa behi da. Espresso zerbitzuak kalitate eta zerbitzu onena eskaintzen dizu zure etxe edo da enpresarako. Proba gaitzazu. Espresso zerbitzuak, Ili kafearen banatzaile ofizialak saio hau babesten du.